Bueno, ba, egunon, eta ongi etorriak denak, itzaldi ontara, Jose Mari Etermin, bueno, zu aurkezpen beharrik, nahiko ezaguna, hemen inguruko gainean ezketarra, Loiola Irratian, Euskadi Irratian, eta Euskal Telebistan aitutakoa, gazetari, eta, bueno, hainbat kargutan. Eta azken aldi honetan, ba, bueno, amezketari buruzko liburu desente inditu nahi, ez, ozen erdi bat, edo... Hortxe nu bai. Eta, bueno, ba, nunbait, han ataz ezkio tarten oski, Zarateko histori batzuk, eta historio xume horiek kontatu nahi izkiu gaur, gai desberdinetakoak, estraperloen emazioa jarri du, baino, izenburu baino, estraperloz gai, Mikeletek, eta, bueno, amadioa, festak, sanina zehore tarten ibiliko menda, bueno, ba, bueno, berari utziko diotitza, eta... Eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko. Bueno, aurruna titulo esplikatu beharko dut, eta ez da, emozioen estraperloa, historia, mila eta bi historia xume. Egi eta atzetik hasiko naiz, xume, ze azkaraten gauza izugarriak eta ez dira gertatu. Txikiak, historio txikiak ordea, asko gauzatu dira alde hontan. Karo, mila eta bi historia kontatzeko denbora betago goti beharko nuke. Euskeraz beste modu batean esaten da batzutan, amaika histori kontatzen saiatuko naiz, eta ez bi mila eta bi, ez haserretu beraz, tituloaren izena pixka bat aldatu baldin badet. Eta emozioen estraperloa. Hau baitela niretzat importantea. Eta behar bada, horietaz emozioen estraperlo hortaz geroxeago hitz egingo dut. Egia da, amezketari buruz gauza batzuk idatzi ditut, eta behin-behino gehiagotan azaltzen zen Zarate. Bai, Zarate gora, Zarate bera, estraperloarekin eta kirolarekin ere desentetan azaltzen zen. Eta, ba, liburuan nik uste gehien txuenak hor daudela. Baino, sekuran ez nuen mesatzen Zarateri buruz hitz egin behar nuenik. Ez nuen mesatzen. Eta hona etorri aurretik, Alegrein hor Ogiberriko taberna hortan gehiatu naiz, eta nik uste jut Robert Redford eta Jane Fonda. Eta guain, azte honetan Venezian pelikula presentatu dute, bien. Lehendik ere bazuten pelikula bat egin da, eta Jane Fondak esan zuen, Venezian esan zuen, inoiz ez da berandu, pelikula bat, horrelako pelikula bat egiteko. Orduan, inoiz ez da berandu Zaratea etorrita Zarateri buruz hitz egiteko. Beti da aukera. Zarateko paraje hau gaizto samarra da. Ola, lagun artean egon izan banitz parajea luga dela esango nuke, baina ez dut esango ikusi samar da olako jende aurrean horrelako hitzak erabiltzea. Zergati da bihurri samarra Zarate. Ba, Zaratek alde batetik gauza batzuk gorputzaren zentzumen batzuk bizitzeko eskatzen digulako. Eta hori zuria izango litzake. Eta aldi berean zentzumen, sentidu horiek makaltzeko, mantxotzeko, polikiago jartzeko eskatzen digu parajeonak nire iritzian. Eta horietaz itzegin nahi nuke. Alde batetik, Zaratek eskatzen digu, alde guztietara behiratzea eskatzen digu. Eta behiratze horrek zer ematen digu? Ba, ematen dizkigu paraje zorregarriak, mendigailurrak bezala mailuak eta mailua bezala basoak, eta basoa bezala galardiak. Lastima, aurten egingo ote da inguru hauetan zugatz bakarren bat. Garozu batzik egingo alda? Hemen baldao, beda joko norbait edo baldao? Ez da oin horre. Garri batean oso polita zen, zugatzak metak hemen egiten ziranean, eta orain, erabat jodugu belarrarekin batez ere, ba, egin zen, komeniko litzake urtero bat egitea. Gutxienez, garri batean nola egiten zen, eta zeinen apaina zen ikusteko. Orain, bola zuriak eta beltzak eta ikusten ditugu, eta markatu jesu, oso itxusiak dira. Eta asko estimatzen ditut. Eta noizbait metaren bat ikusten baldin badet, noizbait metaren argazki ateratzen diot, ze hau baitala Zarate. Bizkat, hau Zarate da. Horrez aparte, Zaratek begiak ez ezik, begiak erne eukitziaz ez ezik, entzumena ere, bizkortzeko eta oso esna eukitzeko eskatzen digu. Ben, neguan iparra gogorra da, eta bere soinua oso hotza eta zitala. Udazkenean, ego izea goxoa eta epela, ederra da, hemendik metro gutxitara, garo ebaki beharriaren mundutxo hori ere, oso ederra da.
Hemen entzumena zintzarri bat entzuten da, ez da? Orain ez, baina garai batean zintzarriak eta dunbak entzuten ziren hontan. Eta horiek begiak eta irekitzen baldin bat ditugu, entzun egingo ditugu oraindik ere, begiak. Pixka bat, basamutilen aizkora kolpeak ere bai, hor basoan ikatza egiten. Horiek, nolabait ere, hemen entzuten dira, belarriak tenke eta ernai jartzen baldin bat ditugu. Eta usainena ere bai, usainena, bueno, ba, azienda bakoitzak, abere bakoitzak du bere usaila. Baina hori dan bezala, ontxoen usaila egon liteke hemen, edo Udaberriko zizen usaila egon liteke, Manzanillarena egon liteke, Sudurak ondo irekizkioz sesinaren usaila ere segurasko entzun liteke, orduan Zaratek neri zentzumen horiek oso erne eugitzeko eskatzen dit. Tente etortzeko, begiak, belarriak, ahoa eta dena, horiek bizi-bizi etortzeko. Da hori da, gauza politetan neri Zaratek eskatzen didena. Baina esatet gaiztua dela Zarate, eta horrekin batera esaten dit, gauza guztiak zentzumen horiek denak batezik itzali itzazu Zaratera etortzen zeranean. Zer eskatzen dit Zaratenei, ba, tente eukitzea, belarriak sentimentuak ikusteko, emozioak ikusteko, eta horregatik eman diot itzaldiari, emozioen estraperloa. Hemen emozio asko dagoelako. Zaraten emozio asko dagoelako. Eta nolabait ere, egia da Garaibateko Mikeletek, nuntzuden Mikeletek hemen inguruan, ez da azpikalde hortan, ez da hortxe. Garaibateko Mikeletek bai gauzak ikusten zituztela. Eta ikusten zituzten, ba, zagiardoak aldian behin, jari ere bai, olioa ere bai, baino nolabait ere, astuen kartolatan da sartzen zirenean, edo begira asten zirenean, ez zituzten ikusten Mikeletek hemenko emozioak. Eta biski bat emozio horietaz hitz egin nahi nuke, eta horietaz historia batzuk kontatu nahi dituzke. Eta historia zaharrenetakoa, eta nik ikusi dudana, da izen propioz da, hau gaizkileen mugaldea edo deitzen zitzaiola honi, bai? La frontera de los malhechores edo, bai? Eta konprenditzekoa da, 1200 da urtetik aurrera hau Kastilla izatea bihurtzen da, eta beste aldea berriz Nafarroa gertatzen da, ez da? Eta orduan, Gipuzkoan bihurrikariak edo ez da, ba, asioak egiten zituenak joera handia zuen Nafarroa pasatzeko eta Nafarroan lasai egoteko. Eta alderantziz, han egiten zituenak, ba, Gipuzkoara etorri, Kastilan sartu alegia, eta hemen, bueno, ba, lasaixeago bizi izan zuen, ba, kontzientziko karga hori. Orduan, alderdi hortatik, historian importantea izan da, ez gauza handia gertatu iralako, baina puntu oso garrantzi handikoa zalako. Eta hemendik, segurasko bizkal begiratu, eta Gorritiko Gaztelua egon zen arkaitza ikusiko dugu, orain oso krespanago Trinidad Ermita edo horrela dela uste, ez da? Santa Bárbara, eskerrik asko, goien, Santa Bárbara, Gaztelua egon zen, eta hortik elkar ikusten zuten, eta mugaldea hau zen. Hemen inguruan, eta gure egunetara gatoze, horiek erdiaroko kontua dira, hemen inguruan bada Lapurtzasi izeneko bat. Baina bai, Lapurtzasi entzun, hemen inoiz, inpernuerreka hortan, hor inguru hortan bada Lapurtzasi esaten ziotena. Eta Lapurtzasi honek narama 1800 batera. Lehen da biziko, bueno, mende berrian, emerezigarren mendian sartu, eta aurreneko urtean, historia xelebra bat pasa zen, Lizartzatik Betebora bitartean. Abuztuaren 8 zen, larun bata, eta garai hartan inguruotan bidelakur asko zebilen. Eta mezketakoak desente ziren horietakoak, jende bihurria beraz, orduan, ez aserretu, baina jende bihurri izabarra amezketan garai hartan. Eta jende bat, oraintxe bezala, edo garai batean askoz gehiago, Tolosara joaten zen larun batean, eta Nafarroatik ere bai. Errazkindik, eta Sarrasatik ere joaten zen, eta joaten ziren, eta Lekunberritik ere bai. Eta orduan, egun batean, abuztuaren 8 hortan,
ba, feria egin da gero, feien dago esan zuten, bide lapurrak eta ateratzen omen dituk eta alkarrekin joan behar diago. 1800 eta batean. Eta badatoz, gorritiko emakumeak eta saskia eta hazienda, saskia buruan dutela eta hazienda buruan dutela, eta badatoz, baita ere jende gehiago, hoien artean, Lekunberriko parrokoa ere badator, eta lako batean, lau gizonezko azaltzen zaizkie, eta lauetatik bi eskopetatunak eta beste bi kutsilodunak. Eta bosgarren bat, mendi gainean zegoen, arkaiz koskor baten gainean zegoen, jendea nola zetorren ikusi eta bere lagunei esateko. Eta, bueno, amezketarra ziren guztia, baina hori ebentzat, lapurreta desente egin ziren, eta gauza gehien txuenak ohostu zizkien, ba, Lekunberriko erretoriari 23 pisu kendu zizkion, eta hemen Arribeko zuzenena, baserriaren bat balda, zuzenena Arriben, Orko Etxeko Andreari buruko tokaren azpian zeraman 5 pisuko dobroi bat kendu zioten, dobroi. Borrokare izan zan, eta bi zauritu izan ziren, eta azkenean behintzat korrikan alde egin zuten gorritiko emakume horiek eta dokumentuan azaltzen da todos ellos, después de haber robado a cuantos se juntaron en dicho camino, pegaron por un bosque que cae hacia el lado de Bedaio y de Mezketa. Horregatik dago susmoa, hemen gure herrikoak ez zirela urruti ibiliko. Eta hemen badau hizkuntzaldetik gauza poli bat. Se juntaron en dicho camino, pegaron por un bosque. Baso hortatik jo zuten, bai? Eta orduan, hau idatzi zuena erderaz aidea zen, baina pentsatu, euskeraz pentsatu. Orduan, horiek honea jo zuten, alde ontara jo zuten, eta litekeena da, historia hau eta lapursazia bat eginda egotea. Edo zein kasotan, lapurraiek eta lapurraien atzetik ibilitakoak biztakoa da, hemendik pasa zirala. 1800 da batean hori, handik amaika urtera, Mikeletek ez zuten hemen ikusi, Andre gaixo bat nola joan zan, nola zijoan Amezketa aldera. Mikeleteak, esan bezala, kartolak eta miatuko zituzten, baina seguro asko, ez ziren emakumearen barura sartu, eta zer gertatzen zaizu kontatzezan eskatzen hasi ez da. Eta historia gogorra, samina eraman zuen emakume horrek bere baitan. 1812, aurreko urtean, bueno, ez dut esan, Betelutik zetorren emakume hori eta Amezketako udaletxera zihoan. Eta esan dut, 1812 historia. Aurreko urtean, bere semea frantziarren kontra zebilela, frantzestea edo esate zaion gerrati hortan zebilela, Aramaion, Arabako lurretan zebilela, bazikoazen, leulagun zikoazen, animaliekin, otorduak eta tropa, jauregi hartzaiaren tropai otordua jana eta emateko. Eta iruk alde egin zuten ohartu zirenean frantzesak zetozela. 40 frantzes zetozela zaldikainan euren atzetik. Eta bat gazte bat, zerakin hartzai batekin geratu zen izketan. Pentsatuz nahi ez ziateke zerre egingo. Kasualidadea, hartzai hori Amezketakoa zen. Orduan, eta Amezketatik ardiekin Aramaiora joanak. Eta berriz ere historia, hemen inguruotatik pasata hartzaiak joan dira iparraldera Amezketakoak aetzera, Bizkaiara joaten ziren, Loiu inguru hortara eta negua pasatzera, Aramaiora ere joaten ziren beste puntu bezala. Kontua da, frantzesoiek etorri zirala, eta zer egingo, eta ezpata kolpe batez mutil gazte horri lepoa moztu zioten. Eta Amezketakoa zen, nahiz da Betelun bizi, Amezketakoa zen. Eta amak agiria nahi, lortu nahi zituen Amezketako udaletxean, ze bere gizona frantzesek harrapatuta Nevers izeneko herrian zegoen kartzelan. Eta Parisko polizia buruak esan zuen, azken gerratean norbait hildako eta kartzelan
hoien familiko norbait kartzela baldin bazegoen, nolabait ere paperak eta eginezko libratzeko modua izango zala. Ezta? Eta orduan, emakume hori azaroaren zazpian, hemendik aurrera pasa zen, eta Mikeleteak ez ziren ohartu seguru asko barruan zeraman min horrekin, ez da? Sentimentu bat da hori ere. Eta Zarate, 1831an, Amezketako gazteek apustu egin zuten pelotan Albizturko gazteen kontra. Eta aurreneko partidua Amezketan jokatu zuten, eta, bueno, hemen Albizturtarri bada inorre, ez da. Bueno, galdu eta errebantxa eskatu zuten, eta errebantxa hori Lizartzako plazan jokatu zen. Uztailaren 28a zen, izugarrizko egualdia, eta arelarko Amezketako hartzai gazte guztiak hemen dibarrena pasa ziren, oiurruntzika txistua joz, eta gaur ere Albizturko peloteriak mendean hartu behar dizkiagu esanez. Olaxe joan ziren Lizartzan Amezketara partidua galdu zuten, atzo gauen bezala, ez da ezertxore pasatzen, eta hor bazkaldu zuten, eta triste xamar gora abiatu ziren. Triste xamar, kopete ilun, batzuk kartera arinduta ere bai, dirua jokatu da asko galduzu delako. Hala ere, hori etzan okerrena. Egun hortan, eta hemen di joan ziren hartzai gazteaiek ez egiten horren berri, Ibarran, Gurutzeaga baserriko baratzan, 31 urteko Amezketar bat tiro ziltzun, ez dut esango zerritako persona batek. Eta, bueno, histori hori hemen dipasa zirenak ez zuten jakin, eta gero mendira joan da gero jakin zuten zer gertatu zen. Eta orduan, neurri batean horrekin lotzen dut, Ibarrako histori horrekin lotzen dut, Zarateko gaina ere. Badakizu Amezketan harri famatu bat daukaguna, baina oso garbi esango, ez da Amezketakoa. Baina harri hori, eta hau egia da, hemen dipasa zen. Urte ez dago seguro noiz izan zen, baina gutxi gora bera, nolabait ere, dena historia guztia kontatuko dut. 1948an, jaio ginen urtean, udaletxe berria zegoen Amezketan. Eta alkatea Sagastume, Juan Ixito izan nuen, eta zinegotzietako bat, konzejalietako bat, Albizuritarra izan nuen, Zuriarrari darra. Eta Zurien dar konzejal hori egin zen, eta urte hartan ez dakit ustapide etorri zen, basarri bintzapai etorri zela Amezketara, bersotara. Eta ez dakit kasinon edo estankon edo nune ingo zuten bazkaria, behintzat kontatu diote zer nolako historia duen Amezketako Albizuri harriak, bai? Eta histori hori asko gustatu zitzaion basarriri, eta nolabait ere bere egin zuen, eta basarrik asko lagundu dio Amezketako Albizuri harriari fama ematen. Oraintxe arte esaten zen, errekarria zala Albizuri harria, ezta? Errekatik hartu eta berak kaso eta bat eta beste. Ba ez da seguru asko horrelakoa. Intzako pelota plazako botarria da Amezketako harria. Eta ikusten baldin badezue, begiratu eta alde bat nahiko berdindua dauka eta konkorra bestaldetik. Orduan, seguru asko intzeko plazako botarria da. Esaten du basarrik, 1865-tik laurogeita bitartean oso harro omen zeudela intzakoak, esanez ez dek Amezketan hau jasoko duenik sortu. Eta ikustean ez, izan behartzun, garai hartan, Albizuri handi edo esaten zioten gizon bat, ia urteetan aurrera zikoana, ze bera jaio 1823an jaio zen, aurrera zikoana indartsu fama zuena, eta gauez joan dira, eta harriarekin proba egin dute, ea jasotze ote duen. Eta jaso du. Eta orduan Amezketarrak esan amentzuten, guk babazego, hau jasoko lukeena.
ez zuten esan jasoa zegoenik zuriarrain albizuri handia. Hala, apustu gora izendatu dute, eta joan ziranean, harria lokatzetan sartuta zeukaten intzan. Oin ere izardiarekin da nahiko zaldi urtzen da, eta garai hartan intzako gero bazekiten, kontua da bintzat lehortu zutela, harria lehortu zutela eta bat eta beste, proba egin, eta albizuri handi horrek lehen abizikoz jaso. Eta ez dakit bi ontzurre eta harria edo zertzeu den jokuan, eta orduan, harri hori zaratetik barrena, pasatakoa da. Orduan, albizuri handiaren kontuak izatzen ditugunean, neurri batean zarateri begiratu behar daukagu. Mila behatzireun da zazpian, korrika postu famatu bat izan zen, Tolosatik Lekunberrira bitartean. Ordura arte Euskal Herriko korrikalaririk onena amezketar bat, Manuel Mujika edo zala esaten zen, eta lehen da biziz historian entrenatzaile batekin, manager batekin, hori urte batzutan Lekunberrin egon zen, Manuel. Eta orduan apustu guztik irabazi zitun, hortzegoela, Arginarena, Miguel Arginarena izeneko jaun batekin, alkatea, ostatu jabea eta entrenatzailea gaina. Eta horrek hartzen zituen mutilak, normalian ondo prestatuak egoten ziren, eta bustuak irabazi egiten zituzten. Ez dakit nork berotu zion burua amezketarrari, kontua da, Manuelek utzi egin zuela bere anparoa eta bere babesa, eta bere kasa egiten hasi zela, kirol bizimodua. Eta horrentzen zai zeuden, ze bazegoen etxarrikoa zala, etxarriko usteet, Francisco Etxarri, Napar Zaharra esaten zioten mutigazte bat, oso korrikalari hona zana. Eta izugarrizko dirutza jokatu ziren, 1907ko urtarrilaren 28, aste arte bat zela usteet. Milaka persona juntatu zen, Betelu inguru honetan, eta baita paileta, lezeta aldapa hor aseran eri izugarrizko jendetza. Esaten da, Manuel Mujika honek bi apustu zeuzkala egina. Esaten da. Batetik, bai ez bera lehenengo izan Betelun, eta noski horrez aparte baita ere, bigarren apustua, Lekunberrin bai ez berak apustu irabazi. Hiru segundokati edo Betelun aurretik pasa zen, eta aldapan gora azpirozen gora hasi zenean, itxo, esan nahi nuke petxua itxo neurri batean, eta lasterketa utzi zuen. Eta hurrengo egunean, hemendik pasa ziren, bai Manuel Mujika hori, eta baita ere zautzeko Jose Tolosaren kastako beste tolosatar bat. Gana uzalia zen, eta urte askotan, azkeneko urteetan batez ere, Manuel Mujikaren manaserra eta apustu egilea eta izan zena. Apustu horren inguruan esaten da, Manuelek apustua galdu egin zuela, baina diru asko irabazi eta besteak beste, bai txeren bat eta hartaldea eta erose zituela. Baina pixke bat gizona ez dakit triste ala lai, baina urrengo egunean apustua galdu eta urrengo egunean hemendik aurrera pasa zen. Segur asko askotan jakin dezue, baina hemen inguru honetan korrikarako zalitasun berezi izan da. Hemendik esango nuke, amezketan bukatzen zela, baina hemen bai Araiz Baiaran da, Larraul Baiaran da, izugarrizko zaletasuna izan da korrika, eta korrika asko egiten zuten amezketa aldeko jendeak, eta baita bedaiokoak ere beste aldeko ekin, eta bueno, ba, juntadizoak eta asko eta asko hemen egiten zituzten. Amezketan ikusi zuen, 1811an pelota zaletasuna bazala, baina garai hartan, luzean esaten zen pelota modalitatean jokatzen zen, tenisen jokatzen zen bezala, aurrez aurre, juego directo esaten zen, aurrez aurre. Eta poliki 19. mendearen bigarren zatian hasi ziren frontoiak egiten. Hau da, aurrez aurre jokatu beharrean, espalda eman da, pareja jokatu behar jokatzeko. Eta amezketeko frontoia, ez zen lehen da bizikoa izan, baino 1800 eta 1898 egin zen. Eta amezketan bertan,
amezketako gasko jokatzen zuten oski, baina baita ere, hemen arribetik eta betelutik eta jende asko joaten zan pelotan jokatzera. Eta egun batean, goizta arratsalde eta periodikotan bilduta dago, mila zortzireun eta laroi damabian, izugarrizko pelota eguna izan zan, hemengoak, abaltzizketakoen kontra, Idiazabalkoen kontra, amezketakoen kontra, eta bat eta beste. Orduan, hemen ere, egun hartan izango ziren oiu irritziak, bai, irauzi zutenen aldetik, eta segurasko malkoren bat ere, bai, dirua galdu zutenen artetik, ez da? Estraperloa, karo, esan diote, asko ez dut dela, aipatu behar estraperloa, ez da? Baina, eta hemen emozioa, hemen ez dakit emozioa zen, hemen gauza guztien gainetik, gozea pasatzen zen alde batera eta zen bestera, ez da? Eta liburu batzuk idatzi ditu bai, eta nik uste batean, Ogiberriri eskainitako liburu batean, liburuaren ia aurreneko historietakoa hemengo historio bat kontatzen dudala. Mila zortzireun da laroita malauan, Patxi Arotza jaiozan urte hartan, hemen martxoaren bian historio triste bat gertatu zen. Bi amezketar zetozen, bat behintzat seguru amezketar zetozen manduarekin, alde banatan bi zagiz ituzela, eta hemenko Mikeletek altoa eman zioten, eta borrukan ere egin zuten, eta zer gertatuko, eta 19 urteko mutil bat hilda gertatu zen hemen. Olaia esaten dion basarri hortakoa zen, eta bestea ez zuten harrapatu. Orduan, hemen emozioarena, ez daide emozioarena dana, hemen bai premiak eragindako, ez daide, historia direla, gehienetan estraperloko hauek. Eta 1800 eta 1894 hori ere bai. Asko, hain ez, ez da esaten, ez, baina, ja, ez, pixke bat, bukatu edo nahi nuke. Zaratek gauza hau deskatzen du, eta nik uste liburu bat deskatzen duela, gauza hauekin, pixke bat bizitza eta bizia hemen pasatzen ikusi ditugulako, ez da? Eta liburu nik zate ingo, baina liburu hori egin behar baino, nik uste historia txiki hauek kontatu beharko genituzkela, ze? Hau parajetxo, hau parajebolit hau eta musika derronekin lehen aseran esan dut eta ez da historia handien leku izan, historia xumeak eta simpleak izan dira, ez da? Eta azkeneko kontakizuna egiteko, ez da argazki bat ekarri dut eta argazki hau aipatu nahi nuke. Garai batean, orain 60 urte, honek, argazki honek 60 urte ditu. Garai batean, amezketako bikotei pareja eta oso zaila egiten zitzaien, ezinezko egiten zitzaien, Tolosara joatea eta igande arratsaldetan pasatzea eta. Orduan, altzutenak astean batak bestear bisita egin eta festa handia ziranean bakarrik elkartzen ziran, eta joaten ziren edo San Miguelera batzutan, edo Larraitzaldera, eta baita ere Azkaratera. Hau, hemen Azkaratetik orain dako argazki bat da, etxeko argazkia da. Esan nahi da, nola baitere soziologialdetik bazuela gainonek bere garrantzia. Hau da, pareja batzuk lehen da bizikoz nola baitere amezketatik atera, hone egiten zirela. Eta neurri handi batean argazki hau da, horren testigu. Badakitau liburuetan ez da hola jasota, baina horrela zala oso nabarmen daukat. Eta garai batean, eta asko gizaten dute, hemendik pasadizo ondia zegoela Larraitzaldera. Eta honekin bukatu nahi nuke. Ze, Santiago bide eta, bueno, Jimeno Jurio Nafarrak esaten du, Santiago bide ondiak badaudela eta txikiak ere bai. Eta seguru asko hemen Santiago bide txikietako bat pasatzen zen, ez da? Gauza bat daukat txarra, eta da ordu asko egindu dela dokumentu zaharrak ikusten, eta sekulen ez dudela historio horren, hau da Santiago bidearen historia inoiz zertan ikusi.
Eta Manuel Lekunak eta Leandro Silvan historialari esaten dute berriz, hemendik ere bazala Santiago bide bat. Badaude motiba pentsatzeko horrela izan zitekeela, ze nolabait ere San Martinen devozioa, jaiera esaten dana, ba erromesek ekarri zuten Frantziatik, eta hemendik aurrera San Martinen bukatuko dugu. Euskera jatorrean, Josemi, nola esaten da Santiago? Jakue. Done Jakue. Amezketan badago etxe bat, Jakue etxe. Eh? Eta harrigarria da, zaila izango litzateke, iruitzen zait, zaila izango litzateke, hemen di Santiago bidea pasa ez, eta amezketar bati Jakue izena jarri ne. Ez dakit, esan egiten dut baino, ez da herri askotako hitza Jakue. Eta hemen inguruotan ere ez nik uste. Eta amezketan bai, orduan, litekena da, Santiago bideetako bat hemen dijoatea. Lekuona zaharrak Manuelek esaten du, Romesak garai batean, Baiara eta Aran zuloetatik baino gehiago, joera handiagoa zutela gainetatik ibiltzerako. Lehen aipatu ditugu bidelapurrak eta bar, eta jende bat iruditzen zitzaion garai batean, Erromesegi iruditzen zitzaion, txokoetan eta zuloetan arrisko gehiago zegoela gainetan baino. Orduan, litekeena da, normalbait ere, hemendik Santiago bideetako bat pasatzea, eta neurri handi batean, amezketako San Martin ermitak badu txokotxo bat, nolabait ere, aterpea eskaintzen duena oinez alienarentzat, azkeneko puska. Zaratek umore puntuat ere badu. Hau da, emozioak esan dut ez, eta pixkat. Behin, aita semeak etorri omentziran amezketatik, azkaratera, ez dakit uste gira, ardo bila. Eta diruak urri izango ziren etxe askotan bezala, eta lau bos litro hartu eta badijoaz San Bartolometan amezketara da. Ganbaran, etxeko materiak maia hundia jarri omentzuen da, jendea hasi da bazkatzen, eta jendeak goze pixkatera izango zuen, da eateko goare bai, eta motikozkora zeitun kontu datu omentzen, da aile izan omentzen, aile, jendeek hola ean ez zaitze hori badu guk ekarritako ardo laizterdi hemen bukatuta. Esan horretzun dut, baina humorei puntu dugu bai. Aseran aipatu dizuet, este Jane Fonda eta Robert Redford ez da, eta hauek, mila behatzieron diruru bita merezian pelikula bat egin zuten, Zaldun elektrikoa edo, El jinete elektriko egin zuten, pelikula egin zuten. Eta pelikulan bukaeran Jane Fonda galdetzen dio, Robert Redfordi galdetzen dio. Aizu, eta bihartik aurrera zer egin behar duzu? Bihartik aurrera gauza xume txikiak bilatzen. Orduan, itzaldia bukatutzat, nik ere bihartik aurrera historia xumeak bilatzen saiatu egin beharko dugu, nik egingo ez dedan liburu horri, zarateri buruzko horri, pixke-pixka laguntzeko. Da besterik ez.